Bueno, hurrengo taldia Lasaietik dator, 5. maila bekuak dira, eta bertsolari bat aurkeztuko dozkue. Inbitazioa bialdu zotzen bertsolari horri gaur arratsaldean hemen egoteko, baina ez dugu erantzunik jaso. Pentsatzen dugu beste nubaitzen okupatuta ebiliko dala edo holako konturen bat. Baina bere ez datorrenez nik ez dut esango zein dara. Etorra itxezela Lasaiekoak eta beraiek kontatuko dozkue. Txalo bero bat! Fernandoan ezketan jaioa zenura, bere pasarten berri gaur arte heldu da. Naiz lanean ez zuen behar zen ardura, saiatu zen bizitzen beste kontura. Kaixo Fernando etorri ona, nirekin afaritara. Amu arrainak dauzkat etxean, da biontzat aina bada. Fernando eta amu arraina, hizketan hasi dirata. Gero afaisak galdetu dio, ea dago zoratuta. Neskameak aproposipini, amu arrain txikiena. Ta paisari jarri dizkio, zujardeko handiena. Cornelio badut itxasontzian, alde egin zuen anaia. Ta bere berri baote zeukan, nuen orain jakin naia. Fernando normalian patxarra zibiltzen zan, batera eta bestera bere manduari tiraka, hain patxarra zibiltzen ez diranak eta batez ere beren ingurutuak hain patxadatxu edukitzen ez dituztenak, atxuak dira. Telebistan famatu egin diran bi atxo horrek. Eta ekarriko dozkue udaberrialdian korrikarekin batera bizi izan zuten pasadizo xelebre bat. Zuek igual telebistan ikusiko zenituzten, baina badakizuek telebistan gauza guztiak ez dituztela botatzen. Orduan, hemen erakutsiko dugu zer zan benetan pasatutakoa. Horretarako, etorri daitezela ikastolatik, 5. maila bekuak. Txalo bero bat entzat. Korrika hasi zen aldoainen, aurten tokatzen zen ala. Bi urtetik behin ospatzen dugu, izaten da mundiala. Ordoaz gure atxu maiteak, ondoan peio zabala.
eta zer lema botako dugu mugitzeko ipurdia. Peio maitea egingo aldu gustoko eguraldia. Arguztiuna zara zuetan egin zazu miraria. Atxuak kontuz elurrarekin bidea dago labainkor. Zapatilla onak eta txandala joateko eroso eta bizkor. Gazte eta heldu ume eta guzti jendetza egoten da hor. Antolatzaile kasu eginaz portatu zaitezte jako. Eskolan bai, liburutegian ez. Eta ez pentsa alperri bat naizeni, baina liburutegira joateari Laganotan oaindala gutxi. Oaindala gutxi noiz, gainzuriko bosgarren maila 3 taldekoen bertsoak prestatzen da, ensaiatzen ari ziren bitartian, orduan beldurra sortu jatan ikara, batez be Urretxu edo Zumarragako liburutegi batera joateko. Eta zuek be, bertso honek entzun ostian, seguruenik etxian ikastia erabakiko dozue. Prezarete? Bai, aurren orduan. Txalo bat berentzat. Ikasle gaztetxo Urretxu herrian, hitzak bilatzen zeuden lehen diztegian, bakarra zuten eta sesio biztian, borrokan hasi ziren liburutegian. Bihontzako daukagu liburu bakarra, tanik erabiltzeko badaukat beharra. Nik etxeko lanpila behar dut bukatu, zubero nahi baduzu niri kopiatu. Baina zuk orain arte erabili duzu, beraz agur batean utzi ezadazu. Daktila batetik, pam, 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 pam. Besteak bestetik, pam, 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 pam. Apalelan durera, pam, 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 pam. Erori azkenik, pam, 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 pam. Zaila zendu duena, pam, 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 pam. Apalen atzian, pam, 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 pam. Harrapatu zituzten, pam, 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 pam. Liburu azpian, pam, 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 pam. Liburuen korpea, nire buruko gaitz, 3 dimentsiotan ikusten ari naiz. Zer izan da dardara, edo lurrikara, liburuen artean ito beakara. Gu bentzat, ni nire izenean hitz egingo dut, poso joango naiz gaur arratzaldean, 2 urte eta gero zuekin egon ostian, bestiak beste gauza askoren artean ia gipuzkeraz be ikasi dutelako, zuen esker hemen egon naizen denbora guztian. Bueno, datorren urtean be elkar ikusiko dugulakoan, arratsalde ona pasa, eta, bueno, jan aurretikan hori bai, hemen parte hartu duten guztiari, eta hor bilan sufritzen egon zareten irakasle eta guraso eta lagun guztietzabe, txalo ero bat, bai? Eta, gero arte.